Zerratzeko bortze bertxolari hauek. Txapelketa nagusiko txapelduna. Txapelpekoak. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Norena da eraldaketaren ardura? Eta azpitituluak? Joan den larunbateko final aurrekoaren ostean, kalean bezala sarean, eztabaidak piztu dira. Besteak beste, Oihana Iguaranek Itanoaren aldeko autua egin zuela, bere kide gizonezkoekin eta ezala Nerea Elustondorekin. Berriz ere, fokua iruditzen zait bi emakume bertsolarien gain jartzen ari garela. Aldaketaren subjektu badira emakume bertsolariak, baina aldaketaren ardura ere badu bertso sistema osoak. Osatzen dugu publikoak, osatzen dugu edabideek, osatzen dute bertsolariek eta osatzen dute gai jartzaileek, besteak beste. Berriro ere, bi emakume bertsolariak ikusi ahal izan ditugu saioan bide berriak urratzen. Nerea Elustondo bakarrik egotearen, bikotekiderik ez duen, ama ez den, lesbiana eta lodia den andre baten gorputzetik esate baterako, edota Oihana Iguaran lehenengo aldiz sexu harremanak dituen gizonezko baten larrutik kantatzen, eta gero kosta egiten zaigu halako aldaketaren keinuak bilatzen bertso sistema osatzen duten beste elementuetan, esate baterako gaietan, edota bertsolari gizonezkoetan. Egon dira keinuak, azaldu dira bertsolari gizonezkoak ezain zurrun, esate baterako Aitor Etxebarria Zarraga, kantuan aritu baitzen ganbarakoan etxetik joan nahi zuen mutiko baten ahotsetik, edota Aritz Mujika berdin Oihana Iguaranen bidetik lehen aldiz sexu harremanak zituen gizonezko baten begirada nahiko zaurgarritik. Baina hortik harago, aleak esan bezala utzi zizkiguten bai Oihana Iguaranek eta bai Nerea Elustondok imaginario berri hoietan. Eta uste dut eztabaida mugatzea noka entzun ote zen edota Oihanak zergatik egin ote zuen Itanoaren aldeko apustua gizonezkoekin motz geratzen dela aldaketarako ideia horren olatu horren txanpa bultzatu nahi dugunontzat. Ez hainbeste ardura sujetu badiren bertsolari emakumeengan eta gehiago ardura kolektiboa bertso sistema osoa osatzen dugunongan. Txapelpekoak. Lupatik begiratuta zenbakiak datu bihurtzen dira. Bertsolari txapelketa nagusiko datua txapelketako lupa. Kaixo, Donibane Garaziko saioa eta gero, abesti hau entzuten zen jende hartan eta zuen baimenakin kantatu ingo dut. Bat, bi eta... Nik ez dinat inoiz esango, iregin beharra zein den, Oihana Iguaran egin ezanoka, Itano airabazi arte edo salbatu arte. Eta hori da, zuka ere bertxotan egingo ez lukeen jendeak, behin eta berriz errepikatu zuena. Eta zen nahi duzu esatea, nik eskertu nuela Oihana Iguaranen ahalegina eta berarekin bertxotan ika aritu ziren bertxolariena eta ezin dakiokela leporatu Iguarani Elustondorekin noka eginez izana. Barka beza jende horrek. Errimak, doinuak, oinak, puntuak eta puntua? Puntu morea. Mundu guztiak daki, bertso honetan poto bat dagoela, baina editatuta ez da nabaritzen, eta badakigu potoa dela bertxotan barkatzen ez dana. Arroza pasatze harta oraindikan enaiz ama, gainera soltera nago, potola ta lesbiana. Itz batean jendarteak onartzen ez duen dana, onartzen ez duen dana. Baina bertxo honetan, Nerea Elustondok fokupean jartzen ditu emakume bat ez dela normala edo normatik kanpo dagoela 40 urteren bueltan, ama ez bada, potola bada eta lesbiana bada.
Oraindik ere, neskazar fallodun etiketa jartzen zaigu. Adin bereko eta ezaugarri antzekoak izan ditzakeen urrezko gizon ezkongabearen aurrean. Nerea, pasatako arroza jatera ez, baino sagardotegira nahi duzunean joango gara eta abantaila bat badugu, umeak inorekin uzteko arazorik ez dugula. Ta hau noiz emango duzu? Aste azkenean, ja. Garazikoa ja aztu du jendeak, Irungo egingoet? Ez ez, amaiak, bale. Bukatu. Ba, aio. Neibak, hau izkerratu, Baina, neibak izu zerek ematiten kriston nazka. Neskai, toka itzekioten mutilak. Baina, ezin dut. Ez neukan asmorik Durangoko saiotik aparte beste semifinal batetara joateko, baina Irunen egongo naiz. Ez zindut Irunera joan gabe gelditu. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea urratu zutelako baikara, izan zirelako gara. Ba, argazkia oso maskulina zen, oso gizona. Bersolari emakumerik ez zan existitzen, obintzat. Nik ez neukan horren berririk. Saioak, bueno, segun zein herrialdetan indartsuagoak ziren, pixka bat galtzen zegoen Bizkaian, publiko aldetik ere bai, adina nahiko zaharra edo, bueno, heldua behintzat bai, oin zaharrak iruditzen zaizkit, baina orduan heldua behintzat bai, emakumeri bat erez. Ni, ez dit bildurra hundirik eman gizonezkoen artean, eta hor joan nintzen pixka bat entrenatzen, talde barruan. Publikoarekiko bai baneukan beldurra, esan nahi nuena, esango ote nuen edo ez. Zen argi neukan, nire bertsolaria berez erabiltzen dituen klitxeak maskulinoak zirela. Ni ez nintzen feminista, baina feminina bai, banekitzen. Emakume bat ordezkatzen, emakumeen mundua ordezkatzen nuela, konstiente nintzen, eta horretatik hitz egin behar nuen. Eta orduan horrek beldurra handia ematen zidan. Gero beste kezka bat ere baneukan, teknikoki ez nintzen oso preparatua, hasi berria nintzen. Gabriel Arestik modernizatu zuen aspaldiko laia, eta herrian aldaketasko ekarri edo usaia. Aspaldi baten itxura aldatu ikuspegi edo bizaia, gaurko egunez ikus daiteke anitza dala Bizkaia. Bueno, pixkanaka ikasten joan itzen, gizonezkoekin toreatzen ere bai, gaurko neska rebelatu egiten dira, eta konturatzen naiz da, postu egiten naiz. Ni ez nintzen nahi beste rebelatu, egia da jarrera hori sekula ez dut erabili. Ez nintzen hain puntakoa edo, ez naiz hainbeste ertzi dituena, baizik borobilagoa naiz. Orduan, konstiente nintzen, gizonen artean sartzeko borobilagoa izan behar nintzela. Bakarra nintzen, rebelatzen zu, ba nintzen, ba ez dakitzen horretan. Nire borroka izan zen, batez ere emakumearen presentzia eramatea alden guztietara. Bertsozale elkartean generoaren taldea sortu zenean, ez nintzen taldearen sortzaile, baina bileratara joan izan du naiz. Edo emakume bertsolariak topaketak egin dituenean azkizun ez dakitzen, ni egun baten joan naiz. Hiru egunetan ez, baina baten han egon naiz. Beti nahi izan dut hori bizi, hori jarraitu. Berdin gazteena, emakumeena bakarrik ez, gazteena era gustatzen zait jarraipen hori egitea, ze indar berri datorren atzetik, ze mezu. Bilakaera ederra da, momentu honetan oso oso ederra da. Lana eginda, lan asko eginda. Eta ni ilusioz bete nau, hori zoriona da,
zorion mota bat. Eta orain ikusten dagoena da gozamena. Lezakara etorri naiz, eginaz bizita, eta etxera noa, ontzat iritsita. Saioa gertatu da, ederra polita, eta asko postu nauz, naiz hau dana ikusita. Señora etorri naiz noa, señorita. Señora etorri naiz noa, señorita. Gainera, zure garapenerako zergaitik izan behar du beti berdina. Zergaitik izan behar du beti mikrofono baten aurrean geldi. Gurea, ba, geldia da, baina baita ere ikusi izan da, posible dela beste erabateko bertsolaritza egitea, orduan horrek aukerak ematen dizkizu. Orain, ausardia behar da, demostratu da, emakumeek badutela ausardia formak apurtzeko, ez ditut mutilak evoluzio horretan ikusten. Ez ditut ikuste. Eta nik uste dut mereziko lukela. Atzeko bortze dertxolari hauek